Beno, nire izena Odei da, Iruñakoa naiz, Irundarra, eta, magia gustatzen zidan txikitatik, eta orain mago profesionala bilakatu naz, asko ikasi eta asko praktikatu, eta orain Odei eta mago profesionala. Txalo zaparra den kaso egiten boz magikoa bastatzeko, Odei magoa! Oso txikitatik, jaio zen hotel batean nengon, eta mago bat zegoen hor magia egiten, eta voluntario bat eskatu zuen. Eta ni ez nun nahi, baina atera zidan, eta hor magia bat egin nuen. Oso gaizki pasan nuen, negaraz jo nintzen logelara, baina horrengo egunean altxatu egin nintzen noetik, eta amari esan nio lehen gauza. Ama, ni heldua izatean magoa izan nahi dut. Eta nire, katxondio da, oso ongi, bale. Eta bia, gaur arte osake, horrela jaio zen, bai. Ni 6 urtekin hasi nintzen, oso gaztean nintzen. Eta egun batean mago bat ikustera joan nintzen. Ez nintzen joan baizik eta badizuten mago hauek ondartzen egoten diala batzutan, magia egiten eta gero kapela batean txampon bat dutatzea zutela. Gaur bezala baina ondartzen. Horrakoa zen magoa. Bera izan Magik Andreu, gaur egun zarra da baina horrendikan magia egiteu. Eta egiten zuen joku bat, soka batekin. Ikusi nunean, flepatu nuen eta esan nuen. Heldu izatean, hori ingoet. Eta gaur hori ingoet. What about flowering fields? Is there a time? What about all the dreams that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the children dead from war? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore? Ikuskizun mundua eta kultura mundua gustatzen zait, bai antzerkia, bai zinema, bai musika, uste kultura oso garrantzitsua dela, eta niri ez bakarrik magia baizik eta antzerkia, opera, musikalak eta holako beste disiplina batzuk ikustea gustatzen zaizkit, eta antzerki munduari buruz gauza jakitea gustatzen zaizkit, baita ere, argiztapena, soinua, eta azkenean ikuskizun bat emateko pausu guztiak garrantzitsuak dira, eta horretaz hori eskusten zen. Sorte izan nuzen txikitatik antzokira juten naz, ama esaten zian guazten antzerkia, gabonak, venga, bostegun opor, bostegun antzerkia behaz. Oso txikitatik, niretzat oso normala izan da, eta orain, honetaz bizitzea niretzat opari moduko bat da. Gauza dira dugu, zuentzako joko bat ingo dugu, super guai, bale! Eta gerokoa, bale! Eta jokoa da, mola mogoion, super originala itea, zapi batekin, baka zapi hemendikan, hemendikan ez ditxe, politela jokoa flipatuko zute. Hartzea zapia eta sartzea eskuan, super originala, ikusiko zute. Sartzea zapia eskuan eta sartzea, eta zer geratuko da, sorpresa! Sartzea barneran, garrantzitsua da puntatxo ikustu ez ikustea, puntatxo ikusten malda jokoa ez dateatzen, eta bak ez dut hori zer gertatuko da zapiarekin? Sakamia gau, ez. Desartuko da. Ez da desartu. Iruñakoa zeat, hemen pijo batzu zeate. Zuek egunero hemen ikuste zuten hola mago bat zapi bat arroz batean bihurtzeu. Torratia ez zute txalo egin. Nahi zute zartzia? Bai? Horren ez dut nahi. Azalduke. Joko baitea? Arroz batekin. Zulo batekin. Bai, baina ne flipatzen, eta esaten zute, ara dita, honetako etorrizia zapi bat arroz batean sartzeko? Bai, baina zuek esaten dut, zelako txorakria bai, baina non zegoen arrotza? Eskuan ez, lehenago egin deuta ez zegoen eskutan, non? Zapian, sí, claro, mira, arrotza sartzen dugu hemen, poltsiko hontan, eta zapia jartzen dugu beste poltsikoan. Eta baina ateatzen geha. Kaixo Iruña, zerbuz, magi ikusteko prest, eta bakaiukua zapi batekin flipatuko zute, super hona da, bakat hemendikan zapia, ez, hemendikan ez barkatu. Hemendikan. Egi bakat arrotza. Baina ole flipatzen. Hartzea zapia eta hori sartu behar da, zapia zuloaren barnean. Zuloaren barnean esaten dudanean da,
zuloaren barnean. Zen batzutan zuloaz ez dute harrapatzen eskurritu egitea zapia lurra erortzen eta kaka bat diltzea. Ulertzen zute barnean esaten duanean? Bai? Ta puntatxoa ez da ikusi behar zen, bestela gero arrautze ikusten badibidit buztana dakala. Ulertu da? Bai, ongi. Sartzen dugu barnean, orain erakusten dugu arrautza, jendeak txaloiteu, flipatzeute oso ongi. Baina zuek esaten dezute, bale. Eta zulo egunen batean ikusten baldin bada, zen! Lase. Egunen batean zulo ikusten baldin bada, zuek botea magikoak atea, hartu zuloa bera. Kendu horrela, eta erakutxioaren gezurra badirudi ere, arrautza benetakoa, de la. Mira, azkaria, nahi ez du, maitea, zetza? Ez, sobeni, Beno. Beno, ikasketa zen irudi eta soinu ikasketa, beraz, antzerki mundua egin erlazionatuta zeuden asko gustatzen zait, arlo hori teknikari bezala ibilia naiz baita ere. Eta zaila zan, ikasten nengon goizetan, arratsaletan eman alde egitea joan barnitzan, batzutan ikasketa klasera falta zen, ezinezkoa zen gauza koordinatzea. Eta orduan horria ikusten genuen, zaila egiten nahi zala dana, eta sain, hurrengo urtean saiatuko gea, zen ez daki hurrengo urtean zegertatuko dan. Hala ere, hezkuntzak ikasten egon nintzen, lehenengo urte horretan, eta ja, bigarrena izan zen ezinezko, ja honetara dedikatu beharra, eta zen denbora berda, bai. Hasi nintzen orain dela 3 urte, eta izan zen nik goi ziklo bat bukatu nun, Gasteizen ikasten, eta esan nun, proba ginen dezen. Ja hor bai lana neukan, eta kompatible egiten nun, pixkat lana, eta ikastia. Eta esan nun, proba ginen dugu, urte batez, eta azkenean, proiektuak ateatzen jundia, gauza berriak prestatzen, eta gaur arte, 3. urtea, eta momentuz, aguantatzen duen arte, espero betirako izatea. Gauza ikonena, ametsa betetzea, ni ametsa bete da. Orduan, gaur emanaldi txiki izan dugu hemen, baina askotan antzokea handitan edo plaza handitan ibiltzen geha, eta jendea zuri esperoan egoten da normalean. Jendea etzatzu opari moduko baztea, hau da. Jendea juten da zuekin divertitzea, arazoak aztera, eta une polit bat pasatzea. Orduan, hori oso politia, jendeari hori oparitzea, eta jendeak hori itxoiten zugana jutea, oso berezia. Azkeneko txaloa edo jendeak eskerrak emate dizunean, hori brutala, oso politia. Alde honak ditu, baina alde agian ez hain honak ere baditu? Alde ez hain honak lan guztia bezala. Ni uste, azkenean lan guztia ditula, lan zati oso ona, eta ordu asko dira, ez da bakarrik hemen ikusten dana, ez da bakarrik eman alde ikustea, eta ez da bakarrik muntaia eta desmuntea askotan esaten dela, munteatu behar. Ez, ofizina ordu asko dareatzean, gauza asko prestatu, produkzio berriak prestatuta, baina gogora egiten zait, baina aldi beran ez, zen gustatzen zaidan ez, disfrutatze orduan azkenean, niretzat pozik bizitzeko sekretua hori da gustatzen zaizunean lan egitea. Zen azkenean lan egitea ordu pilo dira, eta ez badezu gustora egiten, zaila. Baina, nik hainbat galdera ingo izkiot Maitaneri, umeek jarraitzeko, beltza edo gorri, hau eta hau, karta sorta ezagutzen dezutenok, batez ere heldu, baina zuen batzuk baita ere ezagutzen dezute, konproba ongi Maitanek benetan beti nahi duen gauza esaten dula. Benetaz nahi duen karta esaten dula. Bale? Maitane! Karta sorta frantzesan 52 karta daude, zuta egizu. Erdia dia gorriak, erdia dia beltza. Zuzen ez du, gorri edo beltz? Gorri. Gorritan erdia dia errombo edo diamante, eta beste erdia bihotza. Zuzena ez du, errombo edo bihotz. Bihotza. Eta bihotzetan badare, birulo, boste, izan zortziatzea, mar, jota, ku eta ka. Amairu horien artean zuzein nahi dezu. Ka. Ka. Bihotzeko ka. Gaztelaniaz,
6 de trébol, pique. Honekin baionan katxan dio batzuk. Ez, baitare, erregea da, bihotzeko erregea, rei de corazones, K de corazones. Buah. Zu eta biok ez dugu honetaz ez egin, no hemos hablado de esto en ningún momento. Euskara baztenekin. Bira, lehenengo aldiz Bilboko txupito daruntzeak edut montutxuot. Ara, eta karta sorta hartuko bira. Zuen aurrean egon dana saio osoan, bai? Irikingo nik esan dizuet, hasieratik predikzio bat zegoela, baina ez dizuet esan ze motatako predikzioa, bira. Karta sorta erdian, ez dakit non gutxi gora erdian, karta bakarra utziet buelta eman da hasi baino lehen. Ikustea? Abira, mentxe. Karta bakarra, buelta eman da. Abira. Maitane, konturatu zara? Zute biok ez ginean zagutzen. Pilota hemenen hori da. Gero ona junda. Eta gero atzea. Iteak dukitu, baina zuk hartu ez du, aztena zuk hartu ez du parte. Esan ez du lehenengo korri. Gero bihotz eta azkinean, erregia. Berak nahi izan duen karta esan du, bai ala ez? Bai, eman aldia xeratik hor karta sorte ikusi ez duen. Sartu baina ordu balenago ja hor zegoen. Nik ez dukitu, karta bakarra erdian buelta eman da. Zuk bihotzeko erregia esan eta karta, bihotzeko erregia. Bueno, bai, eta hori da gian beste arte eszenikoetatik desberdintzen duena, ez? Zirkoa disiplina ikaragarria daka, praktika ikaragarria, antzerkia baita prestakuntza interpretazioa, bueno, hemen interpretazioa behar da, baina ez da berdina, baina magia daka hori sorpresa puntu hori, zeinan jendea juten da etxera, pentsatzen nola da posible, hau gertatu alizatia, ez? Eta hori da gian magiak daukan berezitasuna. Gero ja, jantzi daiteke argiztapen polit bat, soinu polit bat, estenaratze polit bat, baino magia da kantokia hori da. Bai, trukoa daka, eta hori deno dakite, baino azkenean lortu behar dana da, etortzen den pertsona horretaz aztea, disfrutatzea, eta ez egotia hor, egin duen, eta azkenean hori ez dupena merezi. Ikuskizunean murgiltzea, historioan murgiltzea, eta gertatzen edanaz disfrutatzen. Gero txea jutean, basiko da pentsatzen, nola da posible hau gertatu izana, baina hemen hor egotea, disfrutatzen barra egitean eta. Guzti hori da, competiciones, un aplauso y pide. Eta iratik bukatzen zunean esati dazu, bestu nire hola posmetu nintzala da. Lista? Biken, ara, hartu sartu hortik ankartan ez zuntokiten nire berdin zait? Bakazu? Bai, biken, da sai, eta karta guzti ez duetzen. Na, xiongi galtzeko gara. Ikusiko zute jokoa da. Ez da guen. Problema. Aspaldi ez doala joko egiten, eta esan bera, gaur hemen egin dugu santxean eta pasatzeko eta. Eta aztu zeit, detaitxoa da, txorakeria da, karta, sinatu behar da. Toi, sinatu. Obvio, todo sonal, Sinatu, bai. Sinatu gozat, serio izateko, benetako sinatu izateko, sinatu bankuko sinadurarekin. Bueno, ez dela, jende esango da. Benetakoa. Eta ja serio benetan izateko jarri zure kontu korronte zenbakia. Sikuelan dela. Ez, mal. Hau da zure sinadura? Besta deti fina da. Eta, hau da zure bankuko sinadura? Bai. Mosta la banka. Bueno, ikusi iratinen sinadura, bale? Gutxi gora berakua. Iratizuk sinadura geroago ikusten bali mazu, ez da gutuko zenuke? Bai, bale, oso oki. Ara, galdu duen zure karta gutxi gora bera karta sorta erditik. Bike. Moztu ingoek karta sortala, pixak. Bike. Anda, que fuerte. Higo da gora! Eba, segi miedo. Ongi ginen dugu iratik, karta bat sinatzen zaparte nahi dut dana examinatzea. Lehenengo examinatu estutxea. Normala dala ez dagoela ez ere zinor barnean. Batzuta esatu, indanito bate laguntza dizu edo. Ez dago ezer? Biken, hartu gomatxua ere baita biratu ez dagoela ez ere zinor barnean. Ez da, inor? Biken. Kartak estutxean sartuko ditugu, itxiengo dugu estutxea, eta gomatxua da estutxe inguruan ipintzeko. Hola ezin da estutxean ireki presioan dago, hortxe, biken. Irati izko oso alasi izade? Goratzen ez du joko beldurazkoa dala? Bai. Joko beldurazkoa da, eta maja... Sus bai sakala. Ikusi. Bueno, poltsa utxik dago. Irakutxiko. Oso. Neze, netxubiz. Pixka berago.
Ez da ikusi, zuia dutxoa jazea, txukazo, ja. Pasatik edo, buelta bat diot poltsatik ez da zeren hortzen, eta hola denok ikuste zute utxik daula, bale? Bale. Bikain, perfecto. Irati, zuk eskua sartzen zu, eta hola denok esate jozu, barnen ez daula zer, eta listo, bale? Eta saibel, txuen. Itxi. Zu bazenekin armak gora ikeutala hona ikesko. Sartu eskola sai, beraino. Beraino sartu. Poltsa utzi daola, ez daola zer. Sartu esko irati benetan, ez dago ez ere, ez dut zion. Nola nire ez du, tacos, lonchas, finas, gordas. Ez da, bale. Hau, ez da laman bat, puñal bat antzekoa da, baina bila zemerkea den ez dula mozten. Bakarrik puntan pixkat pintxau ditu, baina examina bongi, normala dala. Hola, ze examinazio, examina bongi, bai, normala da, oso ongi. Hartuko du karta sorta, barnean sartuko eta eskatu guztuk, karta sorta hemen dagoela ukitzia, ukitu hor dagoela, bai? Bike. Utzi puñala, guazen aurrera, zen nik esan izut, joko beldurrezkoa dala, baina ez dut esan zergatik. Joko beldurrezkoa da, izen buruagatik. Hau guztia horretarako. Baina joko beldurra natiko, esate ez dunean eta como, uah! Benetan, zen joko ditzea euskaraz, adi, Karta. Zastatua. Karta puñalada. De puñal. Listo. Ez du txeiste, jartzea dako. Irati hartu medikan. Jaun Andreok, txukiz todos. Zure karta. Zure sinadura da, irati, bai, ara, mira, karta zuretzat opari, ara, estutxa, itxita, poltsa, utxik, poltsa zuretzat baita gazian dezakontzea jarri, eta txano zaparra da irati betzat! Binoxioan, Bera. Zelako gauzak irati, flipatzen jazabitza! Bueno, ke cosa. Gu badakigu ez, joku fuerteagoa daude, joku pixkat ez fuerteagoa, baina batzutan umore gehiago dago, ez? Eta jendean hori sortzea oso polita da, zen oso divertigarria, zen jende askotan bere aurpegia esaten dizu pentsatzen duna, ez? Batzutan gardena diat ikusten dugu, barnean dakatena, eta batzutan dira, nola da posible hau gertatu izana, nire begi aurretan, hemen naho, metro batetara, 2 metrota, eta gertatu da. Eta horregatik ez, bestearekin hilatuz pixkat, azkenean magia dakan berezitasuna dala, aurpegi hori eta sentsazio hori ezinezkoaren sentsazioa, ez? Beno, hainbat ekoizpen daude hor, hainbat proiektu, urte bukaeran argi ikusiko dutenak, urrengo urterako gure ikuskizun berria, zerbait oso desberdina orain arte egin duguna, eta momentuz, udari begirata, herri, festaz-festa, gure ikuskizunekin, beraz, hemen gabiltza, ikusteko aukera pillo, bai. Hau, zuentzako pari bada, beira.